Bueno, egun ondanoi, eskerrik asko gaurkoan agerraldi hontara etortzeagatik. Nirekin batera dago Eider Mendoza, Gipuzkoako aldun nagusisa eta plazerra da halako gai garrantzitsu baten elkarrekin aurkeztea. Ongi etorri Bergarara. 2026 urtea urte berezia da gure herrisantzat, gure lurraldearentzat eta oro har Euskal Herrisantzat. Batetik 1876ko foruen abolizioaren 150. urteurrena betetzen dalako. Eta bestetik, Bergaran sortutako alkate mugimenduaren 50. urteurrena gogoratzen dugulako. Foruen abolizioan lehen mendeurrenean, 1976an, testuinguru politiko erabat desberdin baten, 40 urteko diktadura baten ondoren, askatasunaren eta herria mugitzaren negarrisa nabari izan. Eta aukera hori baliatu beharra ikusi zeben. Eta hala, hainbat udal ordezkari Bergaran elkartu ziren alkatien mugimenduan bilduta. Herri honetatik bertatik, Euskal Herrian nortasuna, eskubide historikoak eta autogobernuaren aldeko konpromisua berritzeko. Euskal Herriak zutik iraun behar zuela aldarrikatzeko. Alkate mugimendu hura erreferente izan zen eta gaur egun ere badu indarra. Udalak oso garrantzitsuak izan dira historikoki gure herriaren egitura administratiboan. Eta orain ere udalek funtsezko zeregina badutela uste dugu. Gainera, udalak dira herritarren borondatearen adierazpen gertukoena, adierazpide hurbilena eta erantzukizun berezia daukagu etorkizuna eraikitzeko garaian. Orduan bezala, orain ere bai. Bi efemeride hauek ez dira soilik iraganari begiratzeko aitzakia. Gure historia ulertu eta etorkizunera begira hausnartzeko aukera eskaintzen digute. Izan ere, foruen abolizioak gure lurraldeen autogobernuan eta eskubide historikoetan eragin sakona izan zuen eta ondorio horiek gaur egun arte iritsi dira. Horregatik, ordezkatzen ditugun bi erakundeok bi urteurren hauen aitortza egin nahi dugu eta aldi berean gaur egungo erronkei begira jarri. Trantsizio ekologikoa, hizkuntzaren biziberritzea, zaintza sistemaren eraldaketa edo desberdinkeria sozialen aurkako borroka bezalako gaiak mahaigainean ditugun honetan, horiek guztiak behar bezala lantzeko autogobernu sendoagoa ezinbestekoa dela uste dugu. Ildo horretan, Uztailaren 19an Bergaran egingoen ekitaldi politiko instituzionalera aurkeztu nahi dugu gaur. Ekitaldi horren bidez, 1976ko alkateen ekarpena aitortu, gure memoria historikoa berritu eta etorkizunari begirako konpromiso partekatua indartu nahi ditugu. Bergaratik, berriro ere, dei egin nahi dotzagu Euskal Erakunde guztiei eta herritarrei gure eskubideko historikoak, gure autogobernua eta gure etorkizuna modu demokratikoan erabakitzeko gaitasuna sendotzeko garaia da.